Neska, zein ziklotatik zatuzte? Arreta bat. Erizaintza. Gu farmazia eta parafarmaziako zikloko gara lehenengo mailako. Bale, eta bakizu egia noa zazten praktiketa? Bai, espazio. Eta ni gautena. Ni Amara. Bai, ni baita, eta Donostiako ospitalea. Bai, ni adiez farmazia bat aurretxua, Iñaki Menendezena. Eta nire jo ordizia farmazia. Bale, eta ze sentitzen zue horra juteakin, okaitik eta hola lehenen baliz juteakin? Ilusio asko eta urduritasun. Urduritasuna gehien bat. Sin más, nerviokin. Bai, ni beldurra dakat, ze ez dakit espero, ze aurkituko duten. Nik gaben gogo azkeka alde bat edo, nire bai beldurrez azkenen lehenengo aldea praktikatan hasia omar naizela, eta ezakit nola izango. Hori da, nik eta, alde batetik gogo, baino eta beldur edo sentsazio. Bale, eta ze beldur dazkazue, o nola ikustezue zerrak beldur gehien amati zuena, o urdurien jantzei zuena? Jendea ez oso ondo ulertzea, usuariok oso ondo ez ulertzea edo... Behaiekin komunikazio arazo edukitzea. Zerken akartzen zaituzte praktika aldi honetan? Jendea asko lagunduko jura eta eskertingo iguela, seguruna. Jendei laguntzea eta. Eta, sin más, gauzak, no sé, jakitea eta jendearekin eta lotxa galtzea. Azkenen farmazio baten funtzionamentu oso nola funtzionatzen du, ze bete ukietolak kuriosidadea, eta hoxe. Zer espero zuen praktikaldi honetaz? Asko ikastean eta nota hona ateratzea praktikatan. Nahi kontatu diate, pixkat gogorrak dira, no sé. Hoi da. Hemen erakutsi gu pixka nola izan da, baina pixkat ere bai gehiago ikastea farmazi buruz. Hori da, farmazin ze nolako ez da funtzionamendu eta. Baina, eskerrik asko.